Gaur ikusiko dugu Herri Zarandere Berri proiektuaren ondorioz ateatako emaitzak eta bar, hemen azalduko dian zuholan. Proiektua hasi zen orain dela hilabete batzu, Biarritzen, eta gaur horien emaitzak eta azalduko dian. Gugea Herri Zarandere Berriko lantaldearen bikide, dinamizatzaileak izan gea prozesu, proiektu osoaren bidez. Eskatu ziaten sorkuntza artistiko bat egitea, bertan neukitako osnarketak partekatzeko. Eta orduan sortu dut galderrekin batera pieza hau izango dela irrati, antzerki, performatibo bat. Gaur hemen egingo dugu zuzeneko irratsaio bat, Plazera irratia deiturikoa, eta ni gidaria izango naiz, estataria. Bueno, ni neure rola gaurko sesioan da zirikatzaio bezala egotea, ordan hemen pasatzen dien jende guztia kaletik, gora bera, kalean gora, kalean bera, Plazera irratiaren inguruan hitz egitea. Jaso genuen gonbitea 2016-tik Herri Zarandere Berri deituriko topaketetan parte hartzekoan elkartu ginen, 60 pertsona baino gehiago, alor ezberdinetakoak, eta proposatzen zitzaigun hausnartzea emakumearen papera tradizioan eta kulturan, plazan. Proiektu hau sartzen da beste laukaiaren barruan, beste laukaia parte hartzea eta inklusioa lantzen du. Zute Herri Zarandere Berri proiektua emakumeen parte hartzeari ez tokian, tokiko tradizioetan horri buruz, ez, dihoa proiektu hau. Eta proiektu honekin genuna zen emakumeen parte hartzea euskal tradizioan horren inguruko hausnarketa bat egin. Irratzaio honetan parte hartuko dute Herri Zarandere Berri topaketa horietan parte hartu zuten pertsonetako batzuk, ze asko egon ziren, baina gaur ez dira denak etorri, eta orduan hori dana josi. Fiskat energiak jarraitu, gora, bera, trago bat, hor dauz hemen perra elkartekoek laguntzen, osea dena piano, suabe, suabe, eta ia segertatzen da, improvisatzen. Kokatu ere nondik datorren Plazera irrati hau eta irratzaio hau zergaitik egiten den Antzuolan, eta pixka bat ere Miarritzen egindako topaketa horietan zeren inguruan egon ginen berbetan, hausnartzen, eta hori izango da, lagin txiki bat hangoa, baina zuzenean eta herrirako plazan. Printzipioz ikusiko dut eta disfrutatuko dut gertatuko diezen dinamika desberdinak eta antzerki parteekin, badauz parte batzu non parte hartzaileak diezen jendearekin, eta nire kasuan jendea geratzen bada ikusten antzerkia, galdetuko diet ze pentsatu duten edo hitz batzuk botatzea, eta horren gainean improvisazio, improvisatuko dut, eta ikusiko dut jendeak nola reakzionatzen duen horretara. Hasi ginean Biarritzen, lehenengo topaketa batean, bertan parte hartu zuten eragilez berdine, bai instituzioetan aldetikan, unibertsitatetikan, elkarteak eta bar, eta harrera oso ona izan zuen, oso aberasgarria izan zian hiru egun horiek, eta jende oso gustora eta gu ere pozik ateratzen nahi dian emaitzekin. Lehenengo fasean egin genuen pixka bat, enfoke teorikoa edo landu, eta bigarrenengo fase baten egon geha pixkat Miarritzen egin genuen topaketa horretarako metodologia eta prestatzen. 60 pertsona horietatik egon ginen gizonak, emakumeak eta Euskal Herriko bazter ezberdinetakoak. Proposatu ziguten hausnartzea iraganetik, orainetik eta etorkizunera. Hasikonaz, etorkizunari begira nik ustea gauza da ekiten jarraitzia, normalean egiten dozu, uste dozulako inbehar dozula, orduan, dirurik ez badago aukerarik, egoerak beti kontrauko zu, gutxien ez badakizu Biarritzen gertatu zen bezala, jendia dagoela zu bezala bere inkietudiak edo aurrera botatzen eta ez gauzela bakarrik. Eta hor gertatu zen izan zen, plazatu genituela bakoitzak bere ibilbide pertsonal profesionalean zitun arazoak, erronkak, aldatu nahi zituenak, eta ezagutu beste horren beste pertsona eta hemen gaude. Gure ustez oso interesgarria izan den metodologia bat landu genuen, eta hori izan da gure lana orain arte. Orduan, metodologia nahiko niretzako berritzaileak eta nahiko sortzaileen bitartez sortu ziren ideia mordoa, bat izan zela irrati bat sortzearena, eta horregaitik uste dut horrela egiten ari garela hemen, eta niretzako personalki oso interesgarria izan zen, han hitz egindakoa, eta pizkat atzeko begiradara hori egin, eta baita ere etorkizunera begira jarri ere. Kontutan hartu genuen Biarritzen ateratako hainbat ideia, ez? Haien tartean bat zen Plazera irratia martxan jarri nahiko genukela egunen baten. Eta gero plaza ateratzen zen behin eta berriro, ez nola emakumearen paper aldarrikatze hortan plaza oso gune importantea zen. Odan hasiera baten sortu genuen Plazeraren plaza, eta ikusi genuen Antzuolan jaiak zirela, Antzuolako alardeko partaide bat etorri da,
eta hortik lotu genuen plazera irratia ideiarekin, eta esan genuen gauazen honi bultza bat ematea, eta orduan biak elkartu eta egin genuen plazeraren plaza zuzenean, irrati saio bat zuzenean, bertan Biarritzen egitako hausnarketak partekatzeko eta ikerketa ireki bat egiten jarraitzeko. Bai, ba, egia zan, sortu zen taldetxo bat gu bilbotarrak gara eta Bilboko taldetxo hori pentsatu genuen han sortutako hori jarraipena ematea. Eta irrati saio bat egiteko asmoa daukagu, hau da, gaurko plazera irrati hau izango da Antzuolatik zuzenean eta Bihar batek daki Bilbotik ziorrenik. Biarritzen sortu zen energia hori martxan dagoela sentitzen dugu. Baina, ateratzen zen ideietakoa saretzea zen, eta nik uste dut oso polita izango litzakela Biarritzetik abiatuta gaiarekin lotura daukan sare aktibo potente bat artikulatzea, ez? Eta guztion artean erreparatzea emakumeak Euskal Herriko tradizioak eta kultura espresioetan daukan papera eta balioa zein. Bere ideian da plazerra dela gaur bizitzea, etorkizunean bizitzeko, beraz hemen egongo gara tradizioa, alardeak, bueno, agertatzen dien gauza guzti horiekin, jolasean eta zirikatzen ia nor datorren zer gertatuko den. Antzuolan alardea egiten da, Antzuolan hainbat jaietan alardeak dauzkan arazo berdinak eduki dituzte eta oso ondo kudeatu dute egoera, ez? Eta irutzen zitzaigun polita keinu bat egitea Antzuolari zoriontzeko eta ezagutzera emateko ere, ez? Eta jaiak dira eta proposa iritu zitzaigun eguna eta data eta guztia. Miarritzen egon zen topaketa horren inguruan, ba, gure taldeko Pilar Etxanizek parte hartze zuzena izan zeban, bera oso inplikauta egon da prozesu guzti honetan, izan zen gainera postura kritiko batetik, alardean kontrako postura kritiko batetik, ba, eraldaketa horretan parte hartu eta gaur egun ba, eragiletako bada eta berak hor parte hartu zeban, da nik uste dut, ba, bueno, horrekin eragin bat izango zebala gaur hori onara Antzuolara etortzeko, ez? 2016ek alde batetik badu dauzkan erronka handien artean, ez? Donostiatik nolabait ateratzea ere, ez? Eta iruditzen zitzaigun oso egokia Antzuolan 2016ek ere presentzia edukitzea, ez? Hemen ez da egon izan daigun kuestionamentu bat horren inguruan, ez? Berez naturalki eta prozesua, eraldaketako prozesu horretan ba, modu natural baten nahi izan ginoan emakumeak parte hartzea eta bueno, ba, poliki joan dia sartzen eta bueno, gure naixa izango litzake gainera geixo parte hartze hori areagotzea, ez? Azpimarratzearen bat da plazerrez bizitu behar ditugula prozesu guzti hauek, ba, gogorrak direlako, zauriak eragiten dituztelako gure gorputzetan, gure memoria kolektiboan ere, eta pausu hori eman behar dugula. Saiatu behar dugula nolabait gure ganako atentzio hori mantentzen eta zaintzen, ez? Eta disfrutatu behar dugula borroka prozesu hauetaz aldugun moduan. Orduan plazerra da bidea aterazan behin eta berriro, tradizioak ez direla monolitikoak eta guk sortzen ditugula ere, ez? Eta guk daukagula tradizio horiek erreparatzeko aukera hori ere. Jarraitu behar dugula lanean emakumearen balioa eta parte hartzea ikusgarriagoa egiteko. Eta, bueno, nik horiek azpimarratuko nituzke. Eta gero saretzea oso importantea dela eta gehiago dela elkartzen gaituena urruntzen gaituena. Baina orduan gure artean ere zaindu behar garela eta sareak egiten jarraitu behar dugula. Proiektua irekia dago. Biarritzen egin genuen topaketa horren ondoren. Bueno, ba, ze ateatzen zen eta nahiko libre genuen, aber ze jendearen parte hartzaren ondore, ze maitza egiten genitun, eta prozesu ireki bat dago. Orduan gaur ere gertatzen denaren arabera, ba, beste pausu bat ematen deun edo zein izango den urrengo pausua, pentsatuko dago. Sareak jostearen azan ere Donostia 2016 proposatzen zuen beste gauza bat, eta han babai, sare asko egin genituen, eta ikusgarritasun emakumeen eta kulturan eta tradizioan ikusgarritasun eza aipatzen zen, orduan ikusgarritasun hori emateko, ba, irrati saiotxo bat egin,
podcast hori sarean jarri, entzun gai, eta hori da gure asmoa. Printzipioz, proiektua oraindik ez da bukatu, ari gara orain Errezar Andre Berriko 2016ko taldearekin batera mapeo edo atlas bat prestatzen, webgunearen bidez ikusiko dena, eta hor saiatuko gea biltzen, oraindik prozesuan gaude, ez du bukatu, bilduko ditugu hor praktikak, tokien tokiko praktikak naiz adierazpen kulturalak, eta hortan aritzen diren Euskal Herriko hainbat kolektiboak. Orduan izango da tresna bat gizarteari zuzenduta, bizibilizatzeko, gai honetan eta emakumeen noski beti ere lotuta emakumeen partaidetza bultzatzen duten horiekin, praktiketan eta tradizioetan. Bai, eta Miarritzetik ere dokumentu bat idatzi deu, bitakora kodernoa deitu diogu, eta hori ere, guain ja maketazioan dago, eta eskuragarria ongo da danontzat ere, 2016ko web horrian, eta horra egin duguna da pixkat metodologiari buruz ere osmarketa txiki bat egin, eta anatera ziren idea nagusiak idatzi ditugu, ordenatu pixkat, eta hori ere gure lana. Hasi ginenean lanean Biarritzen, ireki utzi genuen hausnarketen artean partaide gai bat proposatu nahi bat zuten. Ez gai hori izan zen intimitatea edo espazio pertsonala, eta hor gorputzataz asko hitz egin zen. Gorputza, seksualitatea, osasuna, eta hortik nik uste abiatu ginela plazer erantz. Eta guztiok konektatu genuen behar horrekin, plazerra uste dugu sekulako gaitasuna daukagula plazerrez bizitzeko, eta kultura, ohitura, hezkuntza batik ez dugula egiten, orduan hori konkistatzeko beharra daukagula. Gero hori guztia parte hartzaien eskun dago, eta ideia da, osea, proiektua jarraitzea, baina beste kudeak eta modu baten, ez, gure dinamizatzaile lana nanbaituko zen, baina hortik aurrea, posible da proiektuarekin jarraitzea, hemen antzuelan egin behar dana horrekin lotura dauke baita ere, ez? Asmoa da, astean behin Plazera Irratiak saiotxo bat egin, eta hori podcast jarri sarean entzun gai konpartitzeko, eta sare horiek handitzen joateko. 2016ek martxan jarri duen ikerketa, nik esango nuke reparatzaile hau, martxan jarraitu dezala, ez? Jo, ni bakarrik konprometitu naiteke esatea nik nola bizitzen dudan parte hori. Hau, ez neun eurea bestizetan, ja egite dut hori rapera naz, edo rege mufina egiten dut, euskaraz improvisatzen dut, eta daukata beste bat ez da, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, orduan ja badago eslogan hori, eta ari da hirietan barrena sartzen, eta jendeak esaten du, borroka da bide bakarra, ez plazerra da bide bakarra, orduan ari gara, nire partidikan horrela ia sutil, edo, sutil ez hain sutil, ia hori lan zen. Eta beste proiektu dut, beste kontatzea, baina seguruenik sartuko geha hor zeuren bizitzetan konturatu gabe. Plazeraren irratzaio berezi honetara. Plazeraren plaza bilakatuko dugu gaur, Antzuolako plaza hau. Zuzenean arituko gara bertatik. 2016ko apirilean Miarritzen elkartu ginen, Donostia 2016 antolatutako Errizar Andre Berri deituriko jardunaldietan. Bertan, hiru egunetan, 11 lagunek gure plazetan gertatutakoa aztertu genuen, hitzetik, gorputzetik eta sormenetik, iragana, oraina eta etorkizunera begira ere jarri ginen. Plazeraren irratia sortzeko asmoaz amets egin genuen, eta gaurkoan egi bilakatuko da. Plazera irratiaren abia puntua da gaurko. Gure irratzaioa plazer ibiltaria izateko asmoa du, berdintasunaren plaza, sareak jotzeko tresna. Gaurko emankizun berezi honetan, Errizar Andre Berri jardunaldietan bizitakoaren laburpena izateaz gain, alegiazko irrati espazio baten abia puntua izan nahi du.
Hemen gurekin zaudeten guztiak agurtu nahi dizuegu eta gure abentura berri honen konplize egin. Ordu betez, irrati emankizun honetaz, gurekin goza dezazuela. Irratian badakizue hitza ahotsa dugu bide lagun, baina plazan gorputzare izaten da protagonista. Eta horiek denak izango dira gure gaurko saioaren lehen gaiak. Plazeraren irratiko bidaideak gara, baina mikrofono hauetatik hainbat ahots eta lagunen hitzak entzuteko aukera izango dugu ere, uinak plazerez betetzeko asmoz gatoz eta lagunok. Tradizioak berregin eta eraiki daitezke. Kultura adierazpenetan emakumearen presentzia eta ikusgarritasuna izatea oraindik ere erronka da. Miarritzen argi geratu zen moduan, eraldatzeko bidea plazeretik pasatzea litzateke. Eta hori da gure asmoa, lau haizetara zabaltzea. Uin bitartez eta hemen bertatik bertara ere. Eta hasteko Ane Guria dugu bidai lagun ere gaurko irratzaioan. Ane, plazerra da bide bakarra, ez da? Gauzak polikita mantzoiten dira, ez dakigunean zergatik ez damen funtzionatzen, eta ez dakigula ba nola egiten den. Antzu honako jende guztia menitzaleta, esan zue, zue, zuek, esan zazue, nola ingo dugu ba plazerra bada. Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, lagundu alban auzue, nik esaten badet. Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da. Hiru pertsona baino ez baduzu esaten, nigatik pozik, baina hiru behar ditut azike, guazen bat, bita hiru, bale? Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, antzuolako kaleetan zehar, jendeak gora, jendeak bera. Hemen gaudeku improvisatzen euskaraz, badago eskena, badago jendea ta. Baude alde batean, itzal batean, bestean nola egitun de eta ta. Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra. Plazerra da, bide bakarra. Hemen gaude guztiok eskuak altzata. Aurrezkoa plazerra da, aurrezkoa atzeraka egitea, orduan. Hor egiten duzu. Eta horrela zein, hola da? Plazerra da, bide bakarra. Plazerra da, bide bakarra. Aurrezkoa gora, aurrezkoa bera. Euskal Herri guztian antzu holan dago eta. Intriga daukazu, ez da? Eta horrela ze hasiko da sesioa. Hemen, zuekin, gurekin, kalean bera, kalean gora, eguzkipean, fotosinte egiten, guztiok batera. Eskerrik asko, Ane, gure irratzaioari hitza, umorea eta musika jartzea gaitik. Miarritzen izan zuen, Errizar Andre Berri topaketetan, Donostia 2016 kantolatuta, eta jarraian, bia puntura joko dugu, helmugara heltzeko ezinbestekoa izaten baita, hasia nork jarri zuen jakitea. Nork, zer, non, noiz, zergatik, kasetaritzaren bost galdera, bost ube bikoitza. Prest ditugu dagoeneko gure lehenengo gonbidatuak. Emakumeek tokiko tradizioetan eta haien errepresentazioetan duten zereginaz hausnartzeko asmoz. Donostia 2016 Errizar Andre Berri ekimena jarri zuten abian.
apirilean Miarritzen izan zuen lehen topaketa. Bertan gertatutakoa eta jasotokoaz hitz egiteko ongi etorri eman nahi diegu Enara, Monika eta Silviari. Egunon, eguerdion. Bueno, lehenengo eta behin Enarari bota nahi dizkiogu galderak. Herrizar Andre Berri helburu argia edo markatua zeukan, ez? Emakumeen parte hartzea, aztertzea, bai tradizioan, praktika kulturaletan, ez? Hori labur bildu dezakegu hori litzatekeela, ez? Hori da, esaten duzun bezala, bueno, aurten Donostia 2016 garatzen ari da, eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun programa kulturalaren barruan ere, nolabait gai honi heltzea, ez? Zein izan den eta zein den emakumeok daukagun papera Euskal Herriko tradizioetan eta praktika kulturaletan, eta ikusi ere bilakaera hori nola izan den, leku ezberdinetan nola ematen ari den, eta zen elementu dauzkagun komunean, eta aurrera begira zer erronka. Horregatik planteatu genuen proiektua. Eta hori egiteko asmoa du izan zenuten, baina nola bilakatu zen, hau da, nola esaretu zen, konta iguzu pizka bat. Bueno, hasieran asmoa, bueno, ideia edorraz izan, ideia hori konpartitzen hasi ginen hainbat eragilerekin, ia nola ikusten zen ere jakiteko, kontraste hori edo egiteko, eta hasi ginen irudikatzen zein izan zeteken proiektuaren bidelerroa, ez? Sortu genuen, garrantzitsu hori zitzaigun nolabait aukera bat sortzea gai honen inguruan lanean ari diren pertsona desberdin, aditu, aritu, mugimendu, praktika kultural horietan parte hartzen duten pertsona guzti horien arteko topaketa bat izatea, ez? Elkargune bat nolabait elkarrekin hausnartzeko eta elkarrekin etorkizuneko bide bat irudikatzeko. Eta hori izan zen nolabait bide lerroa edo irudikatu genuena eta horretara begira hasi ginen lanean Monika eta Silviarekin, Isirekin, Galderrekin, nolabait abia puntu izan zian Biarritzeko topaketa horiek antolatzen. Oso ondo, eta bueno, zakite Silvia eta Monika kontatu al diguzue pizka bat Miarritzen, no? Zer, aipatzen ari gara Miarritzen, baina zer egin zenutenan eta zein zen pizka bat helburua? Bueno, enarak izan duen moduan, Miarritzeko topaketa izan zen Herrizar Andre Berriko mugarri importante bat. Hiru egun egon ginen hor elkarrekin, talde anitz bat, programa zehatz baten bidez, hausnortu egin zuena, iragana, oraina eta etorkizunari inguruan. Zein zan helburua modu kolektibo baten, emakumeen tokiko praktiketan naiz tradizioetan parte hartzeari buruz, hausnartzea eta etorkizunari begira ere proposamenak eraikitzea. Silvia, aipatu duzu ez, nola landu zen hori, metodologia berezia izan zen, gu ere hasieran komentatu dugu, sormenetik ere izan zuelako ez, hausnarketa edo topaketa horiek. Bai, metodologia hitza oso potoloa da, baina bueno, azkenean ez, galdera izango litzateke nola egin genitun ez, osea, nola egin genuen eta nola egon ginen ez, eta guretzako oso importantea zen hori ere lantzea, zaintzea, orduan, bueno, metodologia berritzaile bat sortu genuen ez, nun azkenean gorputza eta sentimendua eta beste ez bakarrik burua, ez? Beste egiteko moduk ere sartu genitunez. Orduan ba bueno, talde anitz bat ere osatu genuen, ja aipatu dana eta bueno, nahiko denbora eman genuen hortaz eta bueno, hiru egun horietan ba dinamika ezberdinak landu genituen, momentu ezberdinak eta guretzako oso aberasgarria izan zen baita ere. Asko hitz egizan topaketa horietan, baina bueno, atera ziren ideia nagusi batzuk kontatzerik gaur hemen. Luze joango esan, baina batzuk egongo dira aipatzea. Bai, bueno, azkenen anitza izan zen eta hori ere, ba, bueno, erronka bat erronka izan zen, baina baita ere oso aberasgarria izan dugun moduan. Guretzako hiru ildo estrategiko bai, ez, aurrek uste genituen, eta, bueno, oraindik landu behar ditugu gehiago, baina hiru nagusi bai ateratzen, ez. Alde batetik, bueno, gehiago ezagutu behar degula, zer gertatzen ari den eta zer gertatu den, emakumeen parte hartzearekin, historia berri datzi eta berbegiratu eta berri datzi egin behar dugula, beste gauza batzan praktikan jarri behar ditugula, ez? Aldatu nahi dugun hori praktikan jarri behar dugula, hemen antzolan egiten ari dena guretzako adibide bat da, ez? Praktika eraldatzaileak ere martxan jarri behar ditugula, eta hirugarrenengo ideia oso importantea guretzako saretzearena, ez? Bakarrik ez goaz inoa eta danon artean egin behar dugun gauza bat dela, eta emakumen artean ere sareak ere sortu behar ditugula, ez? Gaurkoan, zuzeneko plazera irratia den ostean, Enara, bai galdetu nahiko nizuke, Herrizar Andre Berriren ze bide jarraituko duen? Saretzea zan agian helburuetako bat, ez? Eta elkartzea, edo eukiko du etorkizunean
ale gehiago. Ba, injustu Monika Silviak aipatu dituen hiru ondorio nagusi horiek edo kontutan edukita ari gara lantzen nolabait saretzea baimenduko duen edo albidetuko duen erramienta bat, nolabait ere praktika horiek ikustarazteko balioko duen zerbait eta ziurrenik guzti horrek edukiko du mundu digitalean presentzia, deitu webgune plataforma horrelako zerbaitetan gabiltza, hori horrelako zerbait lantzen. Eta ziurrenik hori izango da bidetako bat. Batek daki, ze proiektua hasieratik esan dugu prozesu bezala irudikatzen zala, Biarritzeko izan zen lehenengo topagunea, baina hortik aurrera ere hainbat gauzari dira martxan jartzen, hau horietako bat, eta agian beste hildoren bat ere garatuko da. Baina printzipioz, lanketa horretan ari gara. Eta proiektuak ere albidetzen du, jende gehiago sartzea, Miarritzen esan egon jendeak ere parte hartu dezake behin, ez? Unarketa horiek ezagututa, ez? Eta hori ere esan helburuetako bat, ez? Ez bakarrik geratzean, ez? Han gertatu zen, hiru egun horietan gertatu zena. Hori da, eraikitzen edo buruan eta forma ematen ari garen plataforma edo soporte horrek aukera emango du ere nolabait jende guztiak bertan parte hartzeko eta beste hainbat eragile bertan egon zirenak ere bere aportazioa egin ahal izateko, praktika desberdinak hor txertatzeko eta bar. Bueno, eskerrik asko Silvia, Monika eta Enara. Aurrera, ez da? Jarraitu. Aurrera jarraituko dugu. Eskerrik asko. Bai, ez da. Eta denboran bidaiatzeko unea iritsi zaigu eta orain iraganera begiratzeko unea ailegatuko da. Ordua eta... Hemen nago, emakumea, lasai egon bada. Lasai egoteko? Ez dut ba, lasai egoteko motiborik. Zeregin asko dago oraindik. Beti beharrarekin, beti zereginarekin. Iso, eta gurera, txerria hil egin behar dugu eta... Hala, guazen? Gero eta gutxiago maite dut lan hau. Iso eta segi lanean, eh? Lana ez da maitatzeko, egiteko baino. Kito! Haragia oliotan dago. Gatza bota aldiozu. Bai... Gatza bota diot. Odolkiak eraman gizkiozu Kosmeri. Bai... Banoa... Kosme! Hemen odolkiak. Ia ba! Ederra itxura bai horixe. Hala, hon egin deizula. Egon. Eta ardua? Ardua hortxe dago, bere lekuan. Nola bere lekuan ba. Hoixe, armaiuan. Ekarri da zuba. Baita zera, badituzu hanka eta eskuak mugitzeko. Ze zandi da zu? Entzun duzu. Ardoa nahi baduzu, zoaz eta hartu zazu. Baina, nola da posible? Horixe diot nik bai, ala jaina. Gutxi iruditzen alzaizu txerria hil, egin beharra eta odolkiak maira ekartzea, ala? Hene, zehafinia, mesedez, zer gertatzen ari da? Ez dira lardoa ekarri nahi, hoize gertatzen da. Etxe santu honetan olakorik ez, favorez. Etxe hau santua? Hoize, etxe hau sakratua da. Orduan, hobe monja sartuko banitz. Zea fina mesedez, eh? Bakearen izenean isilik egon zaitez, eh? Isilik egon, eh? Isilik. Errealitatea ikusteko beste ikuspuntu bat ematen digu. Prismatikoen bidez edo sarraia baten zulotik begiratzen ariko bagina. Hori da ere gaurko irratzaioan egiten ari garena. Gure prismatikoetatik gure plazetan gertatzen dena begiratzen eta behatzen ari gara. Antzuolako kale honetan gaude, jaietan murgilduta zaudete, atzo ospatu zen bertan alardea,
eta ikusgarri egin nahiko genuke tradizioa eraldatzen egin duzuen lan hori, eta horretarako ba, Alardeko kapitaina Joseba Iparragirre dugu hemen gurekin, eguerdion, ez da bakarrik etorri, Izaskun Larruskain ere daukagu, Jaizkibel konpainiakoa eta Xavier Keresjeta baita ere Irunekoa, ez? Irundarra bai. Irundarra, okerrezpana bai. Bueno, etxekoak hasiko gara, gero botako dizkizuegu zuei ere galderak. Mairuen alardea da Antzuolako ondare kulturala, ez? Non kokatzen dugu? Hemen antzuolotarrak ziurrenik ezagutuko dute, baina gure irrati saio hau munduan zabaltzen ari gara eta kokatu nahiko genuke. Alarde honen jatorria beste Euskal Herriko herri askotan bezala oinarritxuta dago, ba, lehen foruen garaian zeuan eskubide bat, miliziak antolatzeko zeuan eskubide baten oinarritxuta dago, eta Antzuolan behori eitzesan beste herri askotan bezala, eta momentu baten ba, Bigarren Gerra Karlista amaitzean eskumen hori galtzen da, baina Antzuolako herriak erabaitzen dago ba, bere tradizio horri eustia ba, bestera batea, ez da, Mairuan alardean izen horrekin jarraitzea. Vale. Mairuen alardea, no? 2016an eraldaketa eta osarketa prozesu baten ostean berreskuratu eta eraldatu egin duzuela, ez dakit pizkat kontatu alduzuen prozesu hori? Bai, ikustezan esan, 21 mende hasieran, ba bueno, puskat gainbera bat bezala parte hartze aldetik, ez? Da orduan nahi zen sanasan puskat herriko jendia bultzatu berriro be, ba alardea ondare bezala hartuta, ba hor parte hartu zedin eta bueno, ba hor zabaldu zen hausnarketa prozesu bat, Eusko Ikaskuntzan bitxartez halako ikerketa lan bat egin zen, eta gero, ba bueno, herriko hainbat ba bai udaleko arduradunak eta beste eragile batzuk parte hartuta, ba egin zen hasan prozesu hori, edo bueno, antzesteko modua eta balio batzutan oinarritxuta ba, aldatu intzan. Zorta daukagu hemen maian badaukagu eta Xavier ibilizala lan hori egiten, ez? Xavier, labur bada ere kontaiguzuz zuek ze aurnarketa edo zer egin zenuten ere. Bai. Zuek parte hartu zuneten 2006 hortan, ez? Enkarguzko lan hori egitera, ez? Bai, hori da. Bueno, nik historia aldetik eta jorratu nuen gehien bat, Magibulen aritu zen alde antropologikoan, eta, bueno, ba, festa aztertu genuen bere testu inguruan, ez? Festak, eta festak duen erritu parte hori, ez? Hori da oso importantia, ze festa, esaten dira askotan betxatzen, pues, parranda egitea, eta hori bai da, baina, bueno, latinez oso dotore geratzen da, festum non es ludum, hau da, festa ez da jaia, ez? Festa da erritual bat, ez? Eta komunitate batek bere buruan nola erakutsi nahi dio bere buruari eta gainerako guztiei. Eta hori aztertu genuen eta, bueno, hortik abiatu ginen, ez? Hartuta, bueno, ba, zituen alderdi historikoak eta baina gehien bat ere beti jakinda Antzuolarren festa bat zela Antzuolarrentzat eta iraganetik zetorrena, baina batez ere gerora begira egin behar zela egin beharrekoa. Gainera, Joseba, behin jasota Magik eta Xavierrek egindako azterketa parte hartze prozesu bat ireki zenuten, ez? Ez da bakarrik jaso eta segituen eraldatu baizik eta beste herriarekin beste prozesu batean sartu zineten. Bai, lehen aitzatu duten bezala zabaldu zen, bai, udaleko orduan ba, zebiltzan zinegotzi batzuk, beste talde batzuk alardian parte hartu izan dabenak beti ba, bai dantzari, txistulari eta bar, eta bueno ba, hor zabaldu sana zen prozesu hori esateko, bueno, zer da guretzat hau, ze balore dauzkagu eta balore horretan oinarritxuta ze aldaketa edo ze forma emutia nahi du alarde berri honi, ez? Da hori izan zen prozesua. Eta gaur egun atxu izan zen, nolakoa da, zehargazki egin dezakegu Antzuolako alardeaz? Bueno, ba, nik lehenengo aipatuko nuken argazkixa da, ba, daola adin desberdinetako jendia, azkenengo urteetan be, ba, emakumien parte hartze bat egon da gero eta geixa, ba, modu natural baten,
eta ba herriko 110%ak parte hartzen daben ekitaldi badala. Herri txiki bat izan da antzola 2000 biztanlekoa, ba kontutan hartu dira ixa 200 lagunek parte hartzen dula alarde hortan, ez? Bueno, esan dugu hasieran Antzuola, Hondarribita Iruneko lagunak ditugula. Bestelako kasuak dira, zuen herrietan gertatutakoa 20 urtez. Zaila izaten da, ez, argazki bat eskatzen denean, baina bai Xabier, eskatuko nizuke atzera begira beharrean gaur egun ze argazki egingo zenuke Iruneko alardeaz. Nola dagoen? Denok dakigu eta komunikabideetan gatazka dagoenean beti arabegira jartzen gara eta garrantzi handia ematen diogu gainera, orokorrean, baina gaur egun, bertatik bertara, ze argazki? Bueno, argazki bakar batean oso zaila da eta zuk gatazka hitza aipatu duzu, gatazka jarraitzen du, baina odola ez, nolabait esateatik, ez? Gatazka esaten denean beti pentsatzen dugu indarkeria eta gauza horiek eta baina oso nabarmena ez denean, ez kolperik edo ez denean, ematen duia ez dela deus ere pasatzen, pasatu egiten da, eta gainera beti gertatzen da, osea, festak ez dira inoiz gelditzen, betidanik eta esaten denean, ez beti izaten dira aldaketak. Beste kontu bat da, Antzualan egin dutela modu kontziente batean, eta ez, modu parte hartzaile batean, eta hori, klaro, Irunen eta Hondarribian ez da gertatu, hor fraktura bat eman da, jarraitzen du, ez naiz eta formaldetik eta askoz goxoagoak izan, eta hor oso nabarmena da, batez ere erakundeen parte hartzea izan dela, erabat, bueno, nefastoa, ez? Udalena batez ere, ez bakarrik, baina udalena oso nabarmena da, eta beste erakundeak pues, ez dute maila eman edo nolabait esategatik, eta hori horrendik somatzen da. Azkenean, beti esaten zen ez, herritarren arteko gatazka bada, baina ezken finean herritarrak era gure artean nola edo ala moldatzen ari garenak, ze, bueno, alardea da egun batean, baina urte osoan bizitzen gara elkarrekin. Eta gaur eguneko gazteek nola ikusten dute? Izan ere, ez, generazio 20 urte pasatu dira, esan duzu normaltasun batean dagoela, hola deitu albala. Ba, bira, hain zuzen naturaltasun hori gazteengan oso nabarmena da, ez? Gazteen artean ez dago inundik inolako, ba, ez dakite, gatazka bai, beti badago, ez? Baina zentzu horretan, ez bronkarik edo, ez da? Naturaltasun oso zeramaten dute, baina gero beste aldetik, hain zuzen duela 20 urte jaiotakoak edo geroxeago jaiotakoak naturaltasunez onainik ere onartzen dute gauza bat gure gizartean teorian onartzen ez duguna, eta da desigualdadea, ez? Asumitua dute, bueno, kolperik edo ez dagoen bitartean mundu guztiak nahi duena egiten du, baina hori ez da egia, erabat, ez? Beste kontu bada, hori ez, harremanak haien artekoak oso onak izan daitezkela, baina, bueno, baina alardea egiteko momentuan bereizketak ematen dira, eta gero berriro elkartzen dira, ez? Hori zarren artean zailagoa da, ez? Baina hori ere oraindik badago, baina naturalizatua, hori, bueno, badu bere alde ona, baina bere alde txarra ere badu. Eta galdera komplikatu bat, nolako argazkia egiten duzu etorkizunean? Uf, Errizarra bere berri egin genuen. Hausnarketa, bai. Iragana, oraina eta etorkizuna. Bai, hau etorkizuna ezin da, ni ez naiz aztia, baina egia da, bai, pentsatu behar dela. Pues, etorkizuna nik uste dut oso poliki joango dela, ez? Bideratzeko bat, batzeko bide bat, edo hartuko dela, baina printzipioz oso poliki joango da nun eta instituzioak ezpaldin badute jarrera aldatzen. Hori, bira, nik historia ikasi nuen eta orduan bueno, Berlingo arresia eta bazegoen eta goratzen dut irakasle bat oso ona genuena, historiako esan zuena, alemanak ez dute etxiko berriro batu arte. Baina esan zuen, guk ez dugu ikusiko, baina ez dute etxiko. Ba, bueno, bira, ikusi egin dugu. Ez? Gauza batzuk ematen du betiko direla, betiko etorkizuneko zentzurretan, eta batzutan urte batetik bestera aldatu egiten dira. Hori ere hemen gertatu egiteke. Baina horretarako kondizioak eman behar. Izaskun ere dugu hemen, Hondarribikoa, gatazkan ere, 20 urtez, baina Xabier Egi bezala gaur eguneko argazki eskatu nahiko genizun. Ba, Hondarribin ere, bueno, Irungoekin konparatuta egoera desberdina da, ez? Irunen momentu honetan bi alarde daude, Hondarribin jarraitzen du alarde bakarra eta konpainia bada. Ne? Konpainia hori Jaizkibelen konpainia da, konpainia mistoa. Orduan gu momentu honetan argazkia egiteko pos, hori zaila da. Egoera aldatu da asko, zorionez haunditzen ari gara, joan den urtian ia, oin dela 20 urte, ba, 20 piko pertsona hasi ziren, joan den urtian arratzaldian 500 izan ginen,
Orduan aldaketa nabarmena herri mailan ja sumotzen da ja aldaketa, jendeak kokotaino dagoela, konponbidea nahi du. Gelditzen dena da berak esan duen bezala, ba, instituzioak eta udalak ez dutela ematen hemen beharreko pausua, eta herritarrok ari garela pausua hauek emanez, eta guk ikusten dugu etorkizuna alarde bakarrakin eta jaizkibel barruan. Miarritzen egon ginenean, jaizkibeleko lagun asko egon ziren bertan ere, topaketa haietan, eta behin baino gehiagotan aipatu zuten sufrimendu hitza, ez? Sufrimenduz beteriko ibilbidea izan dela, topaketa horietatik bai eraman zuten etxerantza edo Hondarribira, ba beste eraldaketa bat edo egin beharko zenuketela, nola dago hori? Bai, sufrimentua egondu da, 20 urte daramagu aurrean, baina lehendik ere hasi ginen, urte batzutan saiatu ginen pixka eta hemen indezuten prozesua hau, ez herri mailan hainbat gauzak egiten eta ez genuen ezer lortu, orduan erabaki zena, momentu horretan sartzia. Sufrimentu egondu da herri mailan alde guztitan, familia guztia, kuadrillak, ez dago lehengo sufrimentua, baina egila da jarraitzen dula. Ez, hainbatokitan, orain dikan oso sartuta dago, badire nukleo batzuk oso gogorrak eta hor sufritzen jarraitzen dugu. Ilusio sartzen dugu urtero jaia, igotzen gera, desfilatzen dugu, egila da herri guztian, Guadalupen eta ba, giro atsegina dugula, baina orain dikan ere igotzea kale nagusia plastikoiekin eta gogorra da. Hogeita bargarren mendean gaude eta ikusi orain dikan emakumeen aurka daude hainbat gazte, zen gaztetxo dira asko, ba, mingarria izaten da. Uste dugu eta badakigu buelta emango diogula eta hemendikan urte batzutara ez dela hori gertatuko. Zorionez gizarte aldatzen nahi da eta mugimenduan ametan ari dira. Gu proiektu honetan gaude ikusteko pixka nola egin eta gazteak nahi ditugu. Gazteak badaude jaietako, logikoa denez, baina nahiko genuk ere bai gazteak hurbiltzea gure gana, lan egiteko gazteak edo zein adinetako gazteak. Eta hori da momentu honetan ez duguna lortu eta uste dugu horrek emango digula proiektu honek pixkatik ikusteko ba, beste ikuspegi bat edo ikusi beste tokitan gertatzen nahi den gauza kortikan jasotzeko eta ikusteko nola egin. Orduan itxaropen horrekin gaude. Interesgarria izan daiteke, horri herrizar Andre Berrik ekarri dezakeena, ez? Eman eta jaso herri batetik gertatutakoaz, bestetik ere ikusi, ez? Konpartitu, ez? Ide izan daiteke oso interesgarria. Bai, zen, nik uste dut adiaz gu daramagu oso jende gutxi gera, herri txikila da, eta gu lanian ari gara 5 persona urtean zehar, orduan naiz eta gauza desberdina pentsatu, ba, beti burua berdinak dira. Orduan behar da, edo zintokitikan edo zein gauza gertatzen dena da, aholakoa bat adibidez, ba, beti pistak ematen digu. Orduan edo zein proiektua ona izaten da beti, ideiak hartzeko eta ikusteko ba, nun dauden pistak eta nundikan aldugun aldaketa hori emateko, zen guri ja, ba, gauza berri asko zaizkigu gurutzen, baina nolako gauzetan, ba, askotan igual gauz bat ematen dula simplea, ba, momentu askotan urratza simpleak izugarrizko estan da izan dezakete. Mm-hmm. Ba, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, bai, placer bat entzutea zuei, eta, bueno, ba... Ba, segin lanean, gu ere, nolakoetan laguntzerik, eta saretzen, eta, ez, esperientzia ezberdinak konpartitzen, eta zabaltzen. Kolana ere badaukagula, hori ere gure ardura ere da, ez? Eskerrik asko zoi ere. Zik eskerrik asko, eta antzulari ere esan nahi nion, egia esan oso ondo tratatu gaituzte, oso interesgarria, eta gainera hori Irun eta Hondarribitik ikusita, bueno, eredugarriak zarete, inolako dudarik angabe, eta plazerra izan da. Batxalo handi bat, hori da. Plazera irratia zuzenean, plazeraren plaza. Aurrera jarraituko dugu plazera irratian, eta badugu ane prest, ba, entzulei eta ikuslei, hitza emateko edo, ez dakigu, ane? Herri berri Andre zar, berri zar, herri Andre, herri zar, Andre berri berri, herri herri zar, Andre berri herri zar, herri berri Andre berri, herri Andre, Andre zar, herri berri Andre berri, herri zar, kale berri, herri zarri zarri, harri harri kale odola, beti kultura plazerra erronka, herri berria Andre zar, Andri zar, herri berri Andre zar, Andri a, herriak plazerra,
erronkak sokolekan, herri berri andrezar, berri zar, andri, harri, harri, gorri, gorri, odol, odol, kale antzuola, irrati plazera da. Herri berri andrezar, berri zar, herri andri, herri zar, andre berri, andre herri, herri andre da. Bueno, us lehenik eta behin, gustatuko litzaidake guztioi eskerrak ematea hemen egoteagatik. Gero bere horretan sokole daukogu, tenemos aquí a sokole, colaboración, adibide, ejemplo, y me gustaría que se presentaran para que podáis disfrutar un poco de su activismo y de lo que hacen en el día a día. ¿Me podéis contar un poquito qué es lo que hacéis y por qué? Bueno, Gunon, yo soy Elena. Bueno, nuestro colectivo se llama Sokole, Ritmos y Experiencias. Y básicamente trabajamos ritmos y vivimos experiencias a través de la percusión. Nos gusta pues que la gente se pueda acercar a tocar los tambores, que no haya ninguna barrera para que lo puedan hacer. Y bueno, dar ejemplo también como las mujeres también podemos tocar una percusión que es más vista normalmente por los hombres. Txalo bero bat, mesedez. Por favor, disfrutemos un poco de su arte y si queréis ocupar la calle, que también es nuestro lugar, podéis arrimaros aquí. Hace calor, pero se está guay en Antzuola. Nos quedan dos días, son la una en Antzuola, las 12 en Canarias y la calle es nuestra. Así que, plazerra irratian, guztiok dantzara. Venga, va. Thank you.
eta konexio dire, zuzeneko konexioa dakegu Plazera Irratia kalean dago eta zuzenean hor daude. Urrengo puntua zein da? Bueno, baina noiz bukatuko dugu ditxososko bilera honekin ba? Egitaragua bete gabe dago. Eta eztabaidatzeko zerbait dugu oraindik. Ei, ideia bat daukat. Zegatik ez dugu iazkoa kopiatzen eta kitxo? Zer diozu? Jaiak primeran atera ziren, kontrol C, kontrol U begin eta aurrera. Bai, zera, eta barra bildantzarekin zer? Zer gertatzen da? Zer egingo dugu? Ba, zer egingo duzu, eh? Zuek gozazazu, eh? Ikuskizunaz? Txisteak egiteko asmotan gainera. Ah, bale, barkatu, bai. Aurten, zerbait ezberdina egin beharko genuke. Aizue, barkatu baina, zuek badakizue, ni zuekin nagoela, ez da? Gurekin? Nola gurekin? Bai, zera, zuen alde, badakizue, ez? Ah, bai. Bueno, tira, legeak ere arrazoia ematen dizue, gainera. Dizue? Bai, ez? Ja, eta gero udalak zuei plazan utzi, eta gu herriko bazterretan. Aizu, eta gurekin bazaude, zergaitik ez duzu gurekin dantza egiten? Bueno, zera, nik nire estrategia dudalako. Ah, bai? Hoize, zuen alde nik barrutik lan egingo dut. Zeren barrutik? Zera ba, han barrutik, nire lekutik lan interesgarria egin dezaket, ba, bestea konbentzituz eta hori guztia. Oso ondo, mutil. Horrela dena berdin ikusten jarraituko duzu beti. Berdin, ze zentzutan berdin? Bikoitz eta obalatua. Milakari makaldu eta maiteka bihotzi zontu tam Milaka paisaia guzti zontatu tam Milaka zonbi, espresionik gabe korpegiak Iritik nora gabe amara mamaitasuna. Gaureguneko argazkia entzun dugu, gaureguneko egoera bat. Eta gaur eguneko jaiak aztertzeko asmoa dugu, jarraian, Plazerra Irratian, gainera egingo dugu ikuspegi antropologiko batetik, eta horretarako ba, sorte daukagu eta Magi Bulen daukagu gurekin. Eguerdion, lehenik eta behin. Eguerdion. Eta ongi etorria, Plazerra Irrati honetara. Eskerrik asko. Mankizun berezi honetara. Bueno, Magi, zu asko aztertu duzu eta kontatu didazu lehen, bueno, ba, justu hemen antzolako prozesuan ibili zara. Eta beti bai nik entzun dizut, no? Jaiak eta tradizioan gizartearen isla izaten direla. Ez dakite ideia hau pizka gehiago hausnartu eta hitz egin alduzun? Bai, ondo. Bai, horrela da, ez da? Batzuetan pentsatzen dugu jaiak gertatzen dira egunerokotasunetik kanpo, ez da? Eta egia da, ez da, denbora eta espazio aldatzen da jaietan gaudenean, ez da? Baina, jaiak lotuta daude, errituak lotuta daude, gure gizarte sistemen bidez. Hau da, gure idea, gure baloria, gure arauak berdin daude jaietan eta eguneroko bizitzan. Beraz, jaia, tradizioa eta errituek indar handia dute gure herrietan, ez? Gure plazetan. Eta garrantzitsua izaten da gainera horietan parte hartzea, ez? Eta sentitzea parte. Hor bertan, denon elkarrekin, ba, herri horretan, herritu horretan, gizakik euren emozioak ere azaltzen dituztelako, ez? Kolektiboan esango gendun. Hori da, oso, nik pentsatzen dut, deno, parte hartzen dugunean, gure jaietan, gure herritoetan, egiten dugu, norbait, bihotzekin, ez da? Eta hori batzuetan da arazo bat, zen pentsatzen dugu, jo, ezin dugu arrazoitu, ez da? Bizitzen dugu nolabai korputzetik, bihotzetik, emozionalki egiten dugu gauza, zen hemen bezala, zera, jaia bizitzen dugu txikitetatik eta jasotzen dugu ba, ideak, musika joaten gara gure familiakoekin, joaten gara gure aiton amonekin, agian gero aiton edo amone desagertzen dira eta jarraitzen dugu jaietara joaten, eta orduan ausentzio hori pues, oso potentia da jaiegunetan, ezta?
bestela musika entzuten dugunean, ba agian jartzen zaigu la carne gallina, esaten den bestela ez da. Eta orduan, pues mugitzen gaitu, jaiak eta jaiei lotuta dauden gauzek. Vale, gero, zu ere aztertu duzu asko, bueno, ba, genero sistema, no? Ere bai sakonean dago, no? Festetan, bueno, pizka bat hori genero ereduak gizartean daudenak islatzen dira festetan, bueno, zer da pizka bat zure azterketetan ikertu duzuna? Bai. Pues genero sistema esaten dugunean, esaten dugu neska eta mutilen arteko harremanak nolabai egituratuta daude gizartean, ezta? Gure genero sistemak sortzen ditu bi motako pertsonak, emakumeak eta gizonak, ezta? Eta bizitzan, bai jaietan, bai egunerako bizitzan, gauzak, aukerak, errolak, paperak, pixka sistema markatzen du. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du hezkuntzatik etxetera jasotzen dugu ideak, nola bizi behar gara, nola jantzi behar dugu, neska bagara edo mutila bagara. Ez badugu nahi, edo neska edo mutila esaten, ba jai dugu, zen gure gizartean oso aukera gutxi daude beste modu batean bizitzea edo pertsona bazala bizitzea. Orduan, hau eguneroko bizitzan jason ditugu ideak, arauak, pues aplikatzen dira modu ezberdinak emakumeak bagara edo gizonak. Eta horiek jaietan ere, naiz eta agian ilauteritan, pues dago aukera bat, pues paperak aldatzeko, ezta? Baina da tarte bat, gero itzuli behar gara egunerokotasun horretara. Bai, eta hortan esaten zenuen, edo entzun izan dizugu behin baino gehiagoetan, genero sistema hori oso korapilatsua dela, eta oso erroan, sakonean dagoela, eta horregaitik hori eraldatzea, ba, hori da, kostatzen da. Hori da, eske, badirudi oso gauza simple da, esatea, ba, neska eta mutilak aldugu nahi duguna egin, ez da, gaur egun, pues, legia dago, normal, osea, normaltasun mai batean esaten da, pues ja lortuta dago, ezta? Berdintasuna. Baina ez da egia, ezta? Osea, ikusi dugu, pues hemengo emandu dute Bidasoldeko alardeko adibideak eta ez dago lortuta. Eta nik uste dut sistema irudikatzen badugu makinaria bezala, osea, askotan horrela irudikatzen du nire buruari, como errelojo bezala, ez da? Errelojo zar bat bezala engrenajeak sortuta, eta pentsatzen dugu, jo, pues aldugu sartu makil bat edo zerbait, pues hori makinaria gera arazteko. Baina agian makina oso handia da, oso potentia, eta makina pues baztertzen du. Baina beste batzuetan, pues agian, gaur hemen ari gara horrelako saiok egiten, feministok egiten dugu gauzekin, gizarte mugimendutek egiten dira gauza makilori bai aldu gauza batzu gerarazi eta transformatu, ez da? Aipatu duzu Bidasu aldea eta 20 urte bete ditu aurten alarde parekideak Irunen, eta hori dela eta bertako aldizkarian zure hausnarketak plazaratu zenituen, bada testu bat aldizkarian, ondo ezagutzen dituzu alardeak eta urtetan ba, gertakariak eta aztertu dituzu. Eta egoerak aldatu badu ere, gazteen artean egindako azterketa bat aipatzen duzu testu horretan, eta gazteek hartzen duten bidea ze garrantzia izango den etorkizunean, ez, aipatzen duzu. Hori da, izango denuke azkenengo azterketa egin duzula Irunen inguruan, alardearen inguruan. Bai, hori da, claro, evidentia da gazteak dira etorkizuna. Claro, eta behar dugu beti erleboa, ezta? Hori ere antzuolan zen pixka kezka, ezta? Osea, gazteak ez zuten agian parte hartu nahi eta bilatu behar zen modua jende gazteak inplikatzeko. Eta Irun eta Hondarribian ikusi duguna da aldaketa oso motela doa, ez da gizon eta mokumen gauza, eta ez da gaztea eta zarren gauza, osea, afera ez da horretan dago genero sisteman.
Eta gaztekin ikusten ari gara, bai, osea, hogei urte hauetan, joan gara ez da, berrogeita hamar pertsonatik, berrogeita hamar emakumetik, egun alarde mistoa Irungoa da 1200 pertsona osatua. Orduan, gaztea bai parte hartzen ari dira, baina oraindik dira Irun eta Hondarribiko gazten uneko, ez dakizen bat, uneko txiki bat, ez da. Baina horiek dira, pixka prest daude sistemen aurka egiteko, eta ikusten dugu alde batetik transmisioa pasatzen da, gizarte honetan transmititzen da familiatik, eta familia hemen Euskal Herrian oso gauza importantia da, badu bere alde oso onak, baina ere gazteak geratzen badira beti familian jasoko dute beti familiaren ideak. Eta ez badira familiatik ateratzen, ez dira bere betiko kuadrillotik ateratzen, oso zaila da idea mundu ikuspegia aldatzea. Orduan, zer behar da? Behar da, pixka hor, beraiek mundua ezagutzea, feminismo ezagutzea, gazte non dagoen referenterik bere familietan edo ingurukoan, ikusten dugu erresago aldatzen da dira gauzak. Eta zuk aipatu izan duzu behin baino gehiagotan errituak eta tradizioak eraldatu daitezkeela normaltasunez. Hori da, eta edozein azterketak erakutsiko digu zenbat aldatzen diren gauzak urtea, urtean poderioz. Aldaketa doa gizartearen funtsa, ez da? Zer, bestela, pues hemen geratzen gara museo zati pieza batzu bezala. Orduan, aldaketa ez dugu beldurrek esan behar aldaketari, aldatzen goaz, eta galdera da, zergatik eskatzen zaigu hainbeste emakume eta gizonen paperak aldatzea. Zergatik, eta hau beti ekartzen du gogora, zen Jaizkibelen lehenengo kapitainan hitza dira, berak esaten zuen beti, zergatik importantea dela uniformen azpian parabiloak izatea edo ez. Zergatik inporta zaigu gure genitalak jai batean parte hartzeko. Da bukatzen joateko Magi, adibide positibo bat, ez? Gaurkoa hemen Antzuelan, horregaitik etorri gara gaur irratsaio berezi hau egitera ona, adibide positiboa, ez? Eta eredugarria. Bai, hori da. Nik uste hemen eta lehen entzutean egon naiz pentsatzen, jo, zergatik Bidasoaldian ez zuten horrelakorik egin, ezta? Hemen badirudide sentido komun izan da, baina oso inteligente, oso modu zentzuzko, oso modu demokratikoak erabili zuten. Zer, pentsatzen, hemen daukagu arazo bat, ba, aztertuko dugu. Eta oso prozeso polita izan zen ikerlan osoa, zen aukera izan genuen, herriko aktore askoekin hitz egiteko eta beraiek hartu zuten bere gain lan hori. Ba, plazara bultatuko gara, Magi. Eskerrik asko gure saio honetan parte hartu izanagaitik. Eskerrik asko. Bai, plazara bultatuko gara eta plazara hitza eta hotza emateko, ba, Ane Guria daukagu. Anatzean dago, gerizpean, bera ere. Give me that bass, the sound of this place. Damen gauz, Antzuolako plaza honetan, jende guztia loa la esna. Onguek esan, kaixo, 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 kaixo. Kaixo, kaixo, zelan zauden izuperondo. Antzuolako koletan barrena nabil. Hemen improvisatzen jende guztiakin. Zuek badakizue dantzatzen eta nik saiatuko nazorkiteak mugitzen da. Eta horrela hemen gaude plazan galduta, gauza asko esateko eta zuen laguntza behar dut ondorengo improvisazioa botatzeko. Jende, gure plazerra irratian gauza asko esan diez, ezta? Zerbait gabeko geratu zaizue hor barruen esateko, hitz bat, hitz bi. Arrotasuna. Plazerra. Ondo egotea. Ondo gotea, arrotasuna eta plazerra. Kendu ritima eta banoa improvisatzea. Ordan, aber, hemen gertatzen den gauza guztiak horrela gertatzen dira. Arrotasuna, plazerra eta ondo egotea.
Mesedez, igual lagunduko estezue guztion artean eskuekaz ritmo bat egin, bale? Baten bat beatbox egiten badakiala, bestela egin dezakegu, tum tum pa, pum pum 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 pa. Hemen gaude musika egin, ondo nago eguzkipean, baina arro baino sentitzen dut, benetan mugitzen nauenak ni hemen, banago kalean galduta, beti lanean, beti ekiten, galtzen manaz, beti altzatzen az, lurretik perspektibatzen, baina horrela zean zuela dugu adibide, jende guztiakin txaloka eta arro banago, mesedez neskatzak esan zazue, ba, arro gaude, ez dugu eskuzarik behar borrokarako, arro gaude, ta ez dugu behar eskuzarik borrokarako, arro gaude, nola da, arro gaude, arro gaude, ta ondo baino hobeto, arro gaude, ta ondo baino hobeto, arro gaude, ta ondo baino hobeto, arro gaude. Ez dugu eskuzarik behar borrokarako, ta ondo gaude, nola gaude, ta ondo gaude, nola gaude, ta ondo gaude, nola gaude, ondo gaude, ondo gaude, jendea kaletik bera kalean gorata, ondo gaude, txaloka eta ritmoa sentitzen, ondo gaude, plazerrako kale honetan, ondo gaude, arro eta lokuranik galdu gabe, ikusten duzuenez hemen improvisatzen saiatzen gea, beste pare bat zitz, mesedez. Zorionak. Momentuan, momentukoa. Momentuan, momentukoa, zorionak emakumei... Erronka. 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 Etorkizuna. Etorkizuna. Oh yeah, oh yeah. Ritmo bajarri urosue. ¿Queréis poner un ritmo? Pero el vuestro, yo me meto en el vuestro y ellos las palabras y a ver qué sale. Eta Plaserra Irratia retransmitiendo en directo. Aquí uinetan bero bero. Eta horrela, aire pilloa dago plazan eta jendea mugitzen da baina. Eta orain da itxakastu zeizkidanean, ez? Ez ezke bak, ba. Ha! Ti-ti-ti-ti-pa-pa-pa. Zorionak zuri, zorionak guri, zorionak emagurne guztioi. Nola da? Zorionak zuri, nola da? Zorionak guri, zorionak emagurne guztioi. Ti-ti-ti-ti-ti-tan-tan, ti-ti-ti-ti-ti-ti-tan-tan, ti-ti-ti-ti-ti-ti-tan-tan, tantaka, tantaka, tantaka. Izuriak badira gure aurpegitan, batzutan negarra, batzutan emozioa, eta ritmo txikietatik gora. Errukak badira gure lana, guk nahi duguna lortu behar da. Arro haude eta tan tan tan, zoriona, zoritzarra, zoriona, zoritzarra. Nola da? Zoriona, zoritzarra. Tantaka, tantaka, soka beretik estremuz batera. Zorionak zuri, zorionak guri. Zorionak zuri, zorionak guri. Emakume guztiak altza dezatela, ahotzoiek entzun nahi ditu dala. Emakumeak bat, emakumeak bi, emakumeak hiru, emakumeak nola da? Emakumeak bat, emakumeak bi, emakumeak hiru, hola da! Kalango. Mil esker beroagatik. Soño pizka bat plazerra plazan. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko, Sokole. Eskerrik asko, jendeari. Plazera Irratia zuzenean, Plazeraren plaza. Ana,
Eta iritsi da 2019ko binakako txapeldunak, nortzuk diren jakiteko ordua entzuleo. Tira, Maribi bigarrenak eta Julen Egoitiak tanto betez gero. Beteko dute, zaude ziur, sake ederra egin dute, Maribi bigarrena aurrean dabil. Neurketa hau Idoia Urrutiko etxearen entzat garrantzitsua benetan bai. Bai, ondo aritu da Dorleta Bengo etxearekin, azken lezi horita gero, inorketzuen alakorik espero. Eta tantoa, bai, tantoa! Tantoa, Maribi bigarrena eta Julen Egoitia, 2019ko binakako txapeldunak dira. Ez usteko ederra bai hori ze, bikote gaztea garaie atera da izu. Atzo Atletikeko kapitainak Gabarran esandako hitzak datozkin burura bai hoize. Zer esan zuen ba? Bego Txurgilek zer esan zuen, bihotzean eta buruan dagoela indarra. Ez soilik hanka eta eskuetan. Plazera irratia zuzenean, plazeraren plaza. Plazeraren plaza ibiltariak hemen bukatuko du bere lehenengo emanaldia. Miarritzen ametsazena gaur gauzatu egin dugu, uinak astindu ditugu eta plaza okupatu du, edo bezan da kalea, eta kalean ahotza ozen eta argi zabaldu dugu. Ezoiko irratzaioa izan da gaurkoa, batzuentzako nire kasuan adibidez estreinaldia. Plazeraren irratiko lehen emankizuna eduki dugu Antzuolatik zuzenean. Gaur Antzuolatik biharane batek daki. Bihar batek daki nondik arituko garen zuzenean, baina segitu gure pista. Eta eskerrak eman nahi ditugu hemen, ba, parte hartu duten jende guztia hemen, hitza eduki duena, baina hori egin aurretik, ba, badakigu gotzu dagoela ere, mikroa eskuan, eguzkipean, aritzeko, hane ez denuen nahi amaitu, ez? Claro, insolazioa da bide bakarra, insolazioa. Ez, bueno, gustatuko litzaidake, bueno, eskerrik asko guztioi, plazerra da bide bakarra, bai. Benetan, eske, badirudi eslogan oso erraza dela, baina sentitzea eta egitea importantia. Ezta? Eske batzutan badirudi gaur txarto pasatu behar dugula, bihar bakasiotan noa, bihar ondo egingo dut, bihar ez dut garbituko eta gaur sufritzen. Asi que gaur ondo pasa, bihar hobeto egoteko, ez? Eta orduan, bueno, ba, buruatu zait igual, badauka eta besti bat batzutan letra koherenteak idazten ditut, baina arratoz. Orduan, pues buruatu zait igual laguntzen badozte zue eta gereizpean mugitu nahi barazarete nik, eta horako zebez ikusten, pues dantzatu ezakegu elkarrekin eta ondo pasa. Beraz, justo, beraz, mesedez, abesti hau gero jarraitzen dugu, gero, orain, guztiok mesedez, urbildo zaitezte, ditugu 2 minutu elkarrekin disfrutatzeko. Eta behitio, hau da besti bat txarto pasatzen dozunean, eta jausten zarenean oetik, iratzargailuak ez du funtzionatu, komunera soaz eta ez dago papelik aldatu, te badakizu rollito horiek aldatzen, baina inoiz ez dira aldatzen. Gainera bat soaz eta ez dago esnea, hartzen dozu kafea eta ez dago azukrea, eta zu dinozu gaur, arpia bat bezala egun osoa horra, ez dakizu zergatik, baina ez du, logikoa izan behar, ez da? Beraz, nik ikendu anada bestu zorkinak bezagela, eta dorra. Din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din daran dan. Din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din dan. Nola da! Din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din daran dan. Din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din dan. Ia, egun aldatzen dan. Ia, egun aldatzen dan. Eta horrela zen, amaiketak ordua, zu lanera soaz. Ez dozu topatu kaltzerdi berdina, baina bueno, batzutan ez du importa. Ja, arroparena, zikinduta eta ez dakizu nola gertatu dan. Gainera, pintxo gutxi mai gainean. Betiko borraziak ez du barregurarik ematen. Eta zure jefeak esate dutzu jaiegunean, ez tregin bardo zula. Edo, zure ama politikoaren etzera joan berzela bazkaltzea. Bueno, un subidon dela hostia. Eta arduan zu hor zauz, ez dakizula berriro ean sartu, edo zer egin nik. Din, din, deren, deren, daran, dan. Din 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 daran dan, din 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 daran dan, dan din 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 dan, nola da? Din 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 daran dan, dan din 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 daran dan, din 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 daran dan, dan din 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 dan. Ia, egun aldatzen dan, ia, egun aldatzen dan. Eta horrela zen,
badirudi direla arratzaldeko sortziak sumala ostia guztian, baina gustatzen zaitun tipa do tipoaren deia jasotzen zuen, baitalea! Nera monak esaten zuen berak iten zabela egun horiek espezialak, batzuk kondoiak erabiltzen ditugu, eta zu hormiga gaur eguna, eta hor konturatzen zea ez daukazula konjuntua eginda, esadela depilatu baina batzuk ez daigu inporta, bestak hor zau, zu eta nini, eta zu materian sartuta, eta hor zau zenean? Plazerrik ez! Din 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 Plazerra irratia zuen uinetan. Eskerrik asko, Ane! Eta bukatzen joateko, ba, eskerrak eman nahi dugu ere, gaurko irratzaioan parte hartu zuen guztiei, eta nola ez, Herriza Randre Berri ekimenari, Donostia 2016-ri, Monika, Enara, Silvia, Galder, Izi, Ane, Magi, Xavier, Izaskun, eta baita ere nola ez, Javi, teknika lanetan aritu dala ere, eskerrik asko. Bai, eta bueno, batez ere, ere bai eskerrik asko, bueno, ba, zuek hemen egon zareten hoi, eta bueno, ba, ere bai mikrofona aurrean, bidaide izan dudana Ane Zabala. Eta Itziar Gandarias, eta unkatzeko, ba, plazeraren irratiko emankizun berezi honetan, ba, konklusio batzuk aterako ditugu, eta horretarako, ba, txalo bero bat, ba, Virginia imazentzat. Bai, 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 egunon! Egunon, deno, lio, bueno, bueno, jaiak, bueno! Eta, placer irratia, bueno, txalo, beho, bat, gure herrian placerra, beho! Oi, gibia, hau ilusioa, jendea, gelitzen da oraindik. Ane, egon zara ondo baina beto, Bueno, pero, Bueno, ani oso pozik nago. Nire herria hau dana ospatzen. Bueno, eskerrik asko, Torzi begatik. Ya tenemos hasta el onza. Umeek egindakoa, hola, lehiaketa batean, eta begira, erne dago, begia hondikin, hola, dana ondo begiratzeko. Bueno, nik barkatzeko eskatu behar dizetzen, hola, improvisatzeak orduan, etxaitateatzen behar bezala, hola, euskeraz, hola, gaztea pasako naiz, baina hori batez ere esateko, que estoy muy contenta. Ay, mira que nos han venido. Y decían aquí las chicas de solo que decían que es que, oye, que las mujeres que también podemos tocar. Uy, maja. Y podemos tocar de todo, mira. Es que como estamos en placer y ratia, pues lo mismo me da una cosa que otra. Incluso... Kaixo, amatxo hori ere bai. Zein ondo hor itxalean, Claro que sí, por la sombra. Oh, podemos tocar. Yo te diría más. O sea, no solo que podamos tocar,
sino que debemos tocar. Pues a veces más suave y a veces... ¿Sabes? De llamar, ¿no? De... ¿Se puede? Ahí, en el alarde de Irún, en el de Hondarribi. ¿Se puede? ¿Se puede? En los medios sociales, en la radio... ¿Se puede? En el futuro, en el futuro. Por favor, ¿se puede? Etorkizuna... Etorkizunari begira, esan dute. Lehen da bizi iraganari eta gero etorkizunari begira. Y yo me he quedado pero pensando, ¿no? ¿Por dónde va a venir el futuro, no? O sea, kaleangora, kaleambera, pero ¿por dónde va a venir? O sea, ¿vendrá de por ahí? ¿Vendrá de por allí? Confiemos en que ahora venga de la sombra, ¿no? No, el tema del futuro. ¿Cómo cuesta estar aquí, no? No, sí, sí. Y no sé si os dais... No es por asustaros y por traer mal rollo, pero ¿sabéis que este momento que estamos viviendo ahora, este momento preciso, este instante concreto, va a ser el pasado de mañana? ¿Lo habéis pensado un momento? No, no sobrecoge el pasado. Guárdalo bien porque crecen a toda velocidad. Ya lo creo. Bueno, pues que parece ser... No sé, hay gente que a lo mejor ha llegado tarde, que nos han tirado. Yo he llegado pronto, pero tampoco me he enterado mucho de lo que me he enterado. Que es que se juntaron unas cuantas en Biarritz. Biarritzen. Y unas cuantas mujeres juntas. Así... con 3 días libres, o sea, que no tenían morcilla para hacer. Y entonces se juntaron, oye, les dio por pensar, ¡fua! Solo con 3 días. Yo digo yo, como se pongan a pensar un mes, es que nos van a cambiar todas las fiestas de Euskadi. Porque la idea era reflexionar sobre las tradiciones, ¿no? Oiturak. Muy buenas, caballero. ¿Todo bien? Oso ondo, ba, haimen, etorkizunean zain. Osa, zuze, badao jende gehiago, nahi baldin bat zu belditzu. Bai, bai, estamos con la esperanza de que pasará por aquí el futuro. Pues, eso que se juntaron, se pusieron a pensar, y la idea era darle una vuelta a las tradiciones. Porque, ¿sabes esto? En general, es que como siempre ha sido así, como siempre lo hemos hecho así, es que esto es de toda la vida así, pues no, hay cosas que no son de toda la vida, ¿eh? Que lo del búho ya sabéis, ¿no? Sí, aquí, que salió a lo tonto, ¿eh? Tontamente han a la oitura de arriba. Que digo yo, sobre todo a la gente joven, que si os vais a poner tontamente han a hacer... una nueva tradición, oye, pues que la hagáis lo más inclusiva e igualitaria que podáis, ¿no? Para no tener luego que repensarla y cambiarla. Si os parece bien. Uy, va llegando gente. ¿Sois del futuro o del pasado? ¿De dónde venís? Aurrera, aurrera. ¿Hondo? Mira, queda todavía un cacho de sombra. Pues nada, que se juntaron, oye, y que básicamente se lo pasaron bien, y desde la creación, desde el cuerpo, ¿no? O sea, y pum, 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 pum. Y como estrategia, claro que sí, hay que empoderarse, la calle es nuestra, di que sí, claro que sí, la calle es nuestra. Ay, mira, oh, para otro lado, es que eso tiene la gente, ¿no? Que hay veces que va para un lado y hay gente que va para otro. ¿Cómo lo llevas, caballero? Bien, hondo, hondo, saude. Vale. ¿Qué vas a hacer? Pues en esas estamos debatiendo. Esa es la gran pregunta, porque han dicho ¿dónde, cuándo, cómo, qué, con quién? De periodismo, esta gente periodista, las 5 Vs dobles, así, pero luego han preguntado más cosas, ¿eh?
han ido preguntando de todo. O sea, ¿qué, cómo, cuándo, qué, con quién, contra quién, para qué? O sea, es que cuando te pones a preguntar, ¡ah, te quedas sola! Lo que cuesta más es inventarse una respuesta, ¿no? Eso nos cuesta más. Y bueno, hay tanto papel que no sé si me va a dar tiempo a todo. Yo me he quedado con algo que nos ha dicho aquí, ¿no? O sea, que nos han dicho en relación a la experiencia de Antzuola. Oye, que somos eredugarriak, me cago en la leche, yo sin saber. En Antzuola que hemos hecho algo que está bien, oye. Oye, pues un chalo, ¿no? Pa, ¿no? Que va. Y hay que irse a Biarritz para enterarse. Aquí todo el mundo dice, no, pero es que esto no sé qué, esto habría que haber hecho no sé cuántos. Mira, vamos haciendo lo que podemos, ¿no? Hay que revisar cosas. Pero la cantidad de cosas que hacemos por pertenecer a la cuadrilla. Bueno, yo como en general me quedo fuera, yo tengo ya un pasado de estar acostumbrada a quedarme fuera. No sé si me habéis notado. Si te decían, no, de aquí no se puede pasar, ¿no? Pues todo el mundo ahí y yo aquí. Ahora mismo mucha gente ahí y yo. Os habéis quedado fuera, que lo sepáis un rato, ¿no? Pero que sepáis que cuando uno se queda fuera de algo, se está quedando dentro de la fuera de uno adentro. Pero que la gente que se ha quedado dentro se queda fuera de tu propio adentro. No sé cómo decirte. O sea, que si hay más gente fuera que dentro, que a lo mejor es el momento de cambiar quién está dentro, quién está fuera, yo qué sé, o sea, darle vueltas, ¿no? Y que hay veces que te viene muy bien ir fuera, ¿eh? Porque ves lo que se hace, ¿no? O sea, vas viendo y dices, fíjate aquí. Bueno, no voy a ir cerrando, pero porque a mí eso de cerrar me cuesta mucho. Voy a ir abriendo el final. Primero, deciros que cuando una mujer se cae, nos caemos todas. Que cuando una mujer recibe abuso celebrando unas fiestas, porque la tradición dice que una mujer no puede andar sola, que no puede beber, que no puede andar de noche, que no puede decir, ay, no sé, pues no sé si quiero, si no quiero, porque pues que cuando una mujer todavía hoy por hoy en unas fiestas es abusada o violada, que lo somos todas, todos. Y que si eso es un deporte, que hay que cambiarlo ya. Si eso es la costumbre, que parece por el número de mujeres que van asesinadas, yo diría que la cosita esta de la violencia de género que habéis mencionado es una tradición a cambiar. Porque hay gente que dice, no, pero si siempre se ha hecho así. ¿Sabes esto de que cuando hay algunas mujeres que les preguntas y dices, ¿y esto? Entonces tu marido te pega. Sí, pero lo normal, solo lo normal. Vayamos cambiando y qué bueno que aprovechemos las fiestas para cambiar, ¿no? Entonces, bueno, yo me he quedado con que el vino está en su sitio, ardo a ver el lecuandago, y que si quieres vino que vayas a buscarlo, ¿no? Y también me he quedado con que cesta es da jaya, es da gausa vera, y no me he enterado muy bien cuál es la que hay que hacer y cuál es la que estamos haciendo. ¿Y qué más cositas? Sí. Que aquí, para si hay gente de fuera, que sepáis que a veces te preguntan, ¿ser tan esa? O sea, ¿arisa? Eta gente que no entzuten du, va hemen, ontxan aiten, o sea, que estoy haciendo el búho, ¿no? Como perdiendo el tiempo. Mirad, en esta cultura, no en esta nuestra, sino así, como en grande, por todo el norte de los países desarrollados, ¿no? Existe la idea de que el tiempo es oro, ¿no? Entonces, es una metáfora, porque en otros sitios el tiempo es una cola de espera, el tiempo es chicle, el tiempo es encuentro, el tiempo es mirada, el tiempo es lo que pasa entre una cosa y otra, ¿no?
pero aquí el tiempo es oro. Entonces, cuando tú pierdes el tiempo, te riñen mucho, porque es como si te lo estuvieran robando y te sientes fatal, ¿no? Entonces, alucina, ¿no? Las fiestas en Anzola son esto de perder el tiempo, de andar haciendo el búho o la lechuza, con ojos muy abiertos y con retazos de un montón de colores, porque queremos unas fiestas donde todo el mundo pueda ser como es, diferente, distinto. Mira, mira qué colorín queda, ¿no? Está guay. Y bueno, yo al menos quiero esas fiestas, no sé si os parece bien. ¿Podemos hacer el pleno ya? ¿Votamos? A ver, Altsasua, a ver, ¿quién quiere perder el tiempo en las fiestas? Pero perderlo bien. Perder el tiempo y ganar vida, ¿no? Vale, y para acabar, pues voy a empoderarme públicamente. Ya que estoy, pues voy a aprovechar. Perdón. Por mí y por todas mis compañeras. Sí. Ay. Es que ricasco. Un aplauso aquí para Pilar. Esta es de las que está en la sombra, pero que ha hecho mucho por la revisión de la, del alarde y de las fiestas. Estaba en Biarritz también, ¿eh? Aquí, me voy a poner cerca del búho. Cerca del búho me va a poner. ¿Y qué es esto de empoderarse? Es tomar el propio poder. Solamente te puedes empoderar tú sola. O sea, que hay gente que abre el camino, que te pone, pero que al final, pues que tienes que ir tú sola. Y da un poco de cague. Empoderarse. Aquí, no sé si voy a hacer el búho, pero con... pero cerca, más cerca del búho. Hola, Majo. Bueno, pues una vez ya que se te ve, que se te oye, que es el objetivo, porque gracias a Lirrati, Placerra y Ratia, esperemos que se nos haya huido algo. Bueno, pues desde aquí quería yo contaros, compartiros una confidencia sobre las mujeres y el tema este de género. Bueno, por favor, estamos en el pueblo, que no salga de aquí, porque es una cosa íntima, privada, porque lo personal es político. Y entonces, deciros que, bueno, yo he hecho un oficio, ya veis, de la tontería, y hay veces que cuando me quieren insultar, pues me dicen payasa, o me dicen feminista, lo mezclan, ¿no? También me dicen... inocente, cándida, me dicen, cándida. Y entonces, con el tema de cándida, yo no sé si estáis al tanto que las mujeres tenemos cándidas por dentro. No quería asustaros, pero... pues que dentro de la, del ecosistema de flora, fauna, vaginal que tenemos, pues, vamos, que hay 10 bacterias por cada célula. Pues algunas de estas bacterias son las cándidas. Entonces, una está muy cándida por dentro, aunque no lo sepa. Y cuando hay mucho estrés, mucha injusticia social, medicación, ¿no? Pues se te muere la flora y la fauna que tú ya tienes de otra cosa, y las cándidas proliferan, que no veas, y eso pica y quema. Estáis al tanto, ¿no? Entonces, cuando eso te pica y te quema, pues es de las pocas cosas que seguro que les pasamos nosotras a ellos en unas relaciones heterosexuales. Así de proximidad, digo, ¿eh? Y entonces, bueno, me pasó un día, por favor, no le digáis que os lo he contado, que nos despertamos, ¿no?, mi marido y yo, y mi marido me dice, cariño, cariño, que yo ya le pillé, porque el cariño ese viene en general con demanda, ¿eh? Cariño, que, oye, que mira, que me pica aquí. Tendrás que ir al médico. Y
me pica aquí era exactamente, bueno, ya les explicaréis, ¿no? En la punta de la polla, que como la calle es nuestra y las palabras también, pues voy a decir polla en lugar de pene, que queda más científico pero más frío. Estamos en familia. Entonces, le picaba en la punta de la polla. Y yo le dije, pues mira, cariño, mira, yo le contesté en el mismo dialecto, mira, cariño, mira, que seguramente te lo he pasado yo, espero habértelo pasado yo, pero que sepas que a mí de momento no me pica. Así que te digo yo que es mejor que vayas tú. Joder, si voy al médico y me toca una mujer, le digo, pues disfrutas doblemente, ¿no? Porque cada vez hay más mujeres que tocan de todo, ¿no? Y entonces nada, oye, pues que se fue al doctor, le tocó un chico, un sustituto, ahí en el ambulatorio, un hombre joven de estos vocacionales que querían cambiar el mundo, muy preocupado por el valle, por la salud del valle, y entonces le tocó, le dio tratamiento y le preguntó, ¿tiene usted pareja? Y mi marido se acordó que tenía, lo cual está guay, y dijo, sí. Bueno, pues le dices a tu pareja que se ponga también el tratamiento, vale. Y perdona, ya se iba a ir mi marido, perdona, tu pareja, tu mujer, es profesional. Mirad, yo para trabajar sobre la tontería he tenido que aprender mucho, he tenido que estudiar mogollón, un máster en tontería. Pero en el caso de mi marido, lo de ser idiota le sale natural, ¿no? Es un don que tiene. Y entonces él dijo, pues sí, claro que es profesional y de las buenas además. Que claro, diciéndote esto, ¿cómo te vas a enfadar con él? Y entonces el médico, preocupado supongo por todo de Bagoyena, ¿no? Dijo, ¿y crees que tu mujer podrá avisar a toda su clientela de que sigan el tratamiento? Y mi marido estaba extrañado. ¿Para qué necesitarán saber las bibliotecarias, los programadores de cultura, que a mí me pica aquí en la punta de la polla, ¿no? O sea, no entendía muy bien. Y cuando vino y me lo contó, yo intenté explicarle. Pero es un alma cándida, es una... Entonces tenía el cuerpo con cándidas, pero también es un alma cándida. Y le expliqué, mira, es que como el lenguaje ya está trabajado, cuando te preguntan si soy una profesional, lo que en realidad te están preguntando es a ver si soy una puta. Y me dijo, ¿serías hija? No, ¿cómo va a hacer eso? Le dije que sí, que sí, que sí. Y no solamente eso, si te preguntan a ver si soy una mujer alegre, de vida alegre, te están preguntando también a ver si soy una puta. Si te preguntan a ver si soy una mujer pública, también te están preguntando a ver si soy una puta. Mira, tú por si acaso te pregunten lo que te pregunten sobre mí, tú di que no porque te están preguntando a ver si soy una puta. Pues vale. ¿Y entonces qué? ¿No tenemos que avisar a nuestra clientela de que me pica aquí? Y le dije, pues no tendríamos, no haría falta, pero ¿sabes qué? Vamos a avisar a todo el mundo. Vamos a avisar a todo el mundo. Porque cuando al sistema heteropatriarcal, que esto es una cosa que me ha enseñado el feminismo a decir, que es donde se presupone que todo el mundo es heterosexual y el sistema patriarcal es sexista y machista, cuando al sistema heteropatriarcal le pica aquí, que es justo en la punta de la polla, es siempre porque hay alguna mujer tomando la calle, llevando una vida alegre, placerra, placara, o siendo una profesional. Queridos vecinos, queridas vecinas, gente que habéis venido a ponernos voz, mil gracias y que acabéis muy bien las fiestas y que siga la vida todavía. Ondo, baina hobeto, jaiak eta gero. Ondo, baina hobeto. A ver, nos ponéis un poco de marcha.
Ondo baino hobeto, ondo baino hobeto, ondo baino hobeto. Plazerra plazara, plazerra plazara. Kandida gogoan zaitugu, plazerra plazara. Hala da duan? Plazerra plazara, plazerra plazara, plazerra plazara, plazerra. Hemen gaude, provizatzen. Esan dugu lehen, baina gade ben. Berak kontatzen duen bezala nik euskaraz egingo deteta. Profesionalak garen egian guk hemen gaude ba. Ondo egiten, beti disfrutatzen. Ta nola ez, eguzkira ateratzen. Hemen gaude gu, ondo baino beto. Hemen gaude gu, ondo baino beto. Hemen gaude gu, zazpita urteak askoz gehiago. Zuk ez duzue behar galderarik, beti erronkei aurregitekoi. Guba gaude men, ondo baino beto. Guba gaude men, ondo baino beto. Guba gaude men, ondo baino beto. Plazera, plazara, plazera, plazara, plazera, plazara. Neska guztiak. Ye, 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 ye. Gora! Ego arriba! Neska guztiak, plazara, plazara. Neska guztiak, plazara, plazara. Nondo de neskak? Plazan, plazan. Nondo de neskak? Plazan, plazan. Kalean gora, kalean bera, kalean gora. Kalean bera, kalean gora, kalean bera, kalean gora, antzuolako jendeakin! Ha! Mugitu zazue! Disfrutatu! Eskerrik asko eta bagoaz, bakoitzak bere ritmoarekin.